Badator gaztion zeresana. Apirilak 23, zapatua, gaztiok plazara. Goizetik hasitza, egun osoko egitarau zabala egongo da. Hamaiketan txispuna, tadanok plazara. Hamabizetan, paeien prestaketia. Ordu bitzerdi, paeien aurkezpena, eta gero, iruretan, baskarila. Lauretan, maiz olazak eta triviala. Gero, txikiteua gaztetxarangiaz. Apal orduan, karaokia eta DJ Gabi konpainizan. Ordu batetan, kantzotzio eta pantalola zerketia. Zeresana, lekitxoko gaziona. Harremanak etxiaz gain, daoneko martxan daon proiektu komunikatibua aurkeztia izango da. Beraz, badakizu, sartu eta erabili!